Duela 7 urte, hasi nintzen Banaiz Bagararekin. Aukera bat da, beste hizkuntza eta hemen bizi gara eta nire seme alabak modelo de ikasten ari dira, urdun bera lagundu dit zer da hau nire semea, zer da hau hitza hau, eta ni adibidez matematika eta beste gauzak lagundu dio. Orain ez dago adibidez Banaiz Bagara bezala lagundu asko euskera hitz egiten eta bere lehendakaria era Petra da bere izena. Petra da, Alemaniakoa da eta erakaslea da eta oso mugitu. Liku asko Banaiz Bagararekin ikusi dut. Adibidez, materialak saltzen, normalian kamisetak beltza euskara bizi nahi dut. Saltzen, normalian bakarrik euskeraz hitz egiten. Kanbioak eta taiak eta urdun jendeak nirekin euskera praktikatzen hitz egiten euskeraz. Hemengo jendeak asko gustura berekin eta bai. Oso na adibidez ezagutu beste leku, beste herriak, beste jendeak nola beste kultura eta ere bai zergatik ez hizkuntza.